Bueno, urrengo hiru urtetan detailan erronka badak hau eskuartean. Eskotan komentatu izan dugu, ezta? Iragana ezagutu berdeula gaur eguna oraina ulertzeko eta etorkizuna marrazteko eta albalitz hobetzeko ere bai. Dinamika bat jarriko da martxa, mundu biraren ubera deitu dioguna. Eta getaiarrak oso ondo dakigun bezala, ubera hori da itsasontziek, barkuek, txalupek uzten duten arrastua eta arrasto horri begiratuko diogu, arrasto hori aztertuko dugu eta arrasto horren inguruan pixka bat hausnartuko dugu. Eta lehen ekitaldi bezala jaialdi bat antolatu da irailaren 14 eta 15an. Elkanoren itsasoratzea deitu dioguna. Pixka herritarrak animatu nahi ditugu parte hartzera. Prozesu parte hartzaile bat izan da eta bueno, oso aberasgarria izan da guretzako. Egitarauan barruan, adin guztientzako ekitaldiak egongo dira. Haurrentzako egongo dira tailer desberdinak, gaztetxoentzako urjolasak eta kontzertuak eta bueno, helduentzako ere egongo dira solasaldiak eta hitzaldiak. Denak dohainak izango dira eta gai nagusia izango da mundu bira. Igandian ekitaldi nagusia gure itsasoratze propioa izango da eta horretarako Euskal Herri desberdinak gonbidatuko ditugu haiek ordezkatzen ontzi desberdinak eta bueno, herritarrak ere hortan gonbidatua daude eta ondo pasako dezuelakoan gaude. Elkano Bosteun Fundazioaren helburuak badia ezagutza berria sortu, ezagutza horren divulgazioa bermatu eta baita ere basarlenena nolait bultzatzea. Eta ikusi dugu elkanoren itsasoratze jaialdian azken bi arlo hauetan horrek motibatzen du gure parte hartzea honetan nagusiki. Eta gure lanak bereziki hemen izan dira parte eta prozesua bultzatu eta zaintzea.